harrapaturiko sektoreen ondoan gaudegu eta horrelaxe jarraituko dugu. Borrokan dauden langileekin, etorkinekin, eredu honek bigarren mailako pertsona bihurtzen dituen emakumeekin, eta bere etorkizunaren alde borrokan ari den gazteriarekin. Gu, Europako Parlamentuan, Euskal Herria errebeldearen ahotsa eta bozgorragailua izango gara. Euskal Herrian burutzen ditugun borroka guztiak Europako Parlamentuan txertatuko ditugu. Kampainaren amaieran gaude bai, eta azken deialdia egin nahi genuke. Etzi, ezkerreko bozka bat bera ere ez dadila etxean geratu. Mobilizazio eguna da igandekoa. Herri, zein pertsona gisa dagozkigun eskubideak ukatzen dizkigutenei aski dela esateko eguna da. Eta horretarako tresna bakarra Euskal Herria Bilduren aldeko botoa da. 25ean, bozka dezagun merkatuei, politikari ustelei eta patronalari min egiten diena. 25ean, bozka dezagun Euskal Herria Bildu. Handiei aurre egiteko, txikiok ezinbestean batu behar dugu. Europan berdin, estaturik gabeko herrietako ordezkariok, ezkerreko indar politikook bat egin behar dugu. Baina aldez aurretik, Euskal Herrian ere indarrak bildu behar ditugu, eta maiatzaren 25ean berriro egingo dugu. Eta badakizue, esanen dute beste boto bat besterik ez dela, baina guk esanen diegu gure botoa maiua dela. Gora EH Bildu! Gora Euskal Herriko langileria! Gora!